Poteraino ez da? Bai, nibe bai oin arte, Eta gainera estresatuta, eta ezin danera iritsi, eta mila kamel iristen direla. Ai, arnasa, yoga apurtxu bete iten beba gabiz, pilates apurtxu bete iten bebai, aberten txino erkentzan dugun. Baina sasoi honetan, behin eta berriro, esan behar dugu, batzuk eta ez dakixe, laguntzeko sasoia dela, danok elkarrekin egoteko sasoia dala. A ber, berriro esan behar dut, aizu. Eta bueno, bani azkenien, lagundu gura horretan, esan dut zer gehiagoin neike. Bueno, txika. Así que, neskak, zer gertatu da? Pues esango batzuet, maja. Aurrekoen esan eban brometan, hainbeste barriketa eta berba eta neu bakarrik eta berba bukatuko nebala, herriko Land Roverreko megafonia erueten? Pues bete da, maja, megafonia basetan, herritik, txika, benetan, osea... Bai, osea, orgaz... Hortxe, osea, zuek uste zuen, brometan esan dakoa egi bilakatu dala. Bueno, laguntzeko sasoia da. Eta orduen lagundu behar dugu. Eta bakoitzak baldauen morua. Ni guztetan jatena da, jendia animatzia. Aldoten dana. Gero batzutan ni bebana bapurtxu bat potx, baina bueno, haizu. Aia kuidauz, pasatzen da. Arnasketak egin eta pum. Orduan ze gertatzen da, ontamentien, bertan bera geratu zen nere bira, borain sentitzen dut, hartzen dudala mikrofonoa hor, kaixo, txiko, gora, animo, eta banago bira egiten, txika de gira, herrian bertan, baina herria da, hain luzea, txika, egiten ditu dala, monologo pertsonalizatuak, pin, baserretik baserrira, eta holan gabiz. Hori bai, kontuz, aborrez iruta dagoen jende asko dago. Gehi egin nire gustorako. Orduan, oharra, aborrez iruta baldin basauz, segi zure txokora, eta geratu etxean zeure trapu sarrak garbitzen, eta trapu zikinak garbitzen. Azki da, kokoteraino naukazue. Aborrez iruta, eta nazkatuta eta aspertuta baldin basauz, ez egin min albokoari, badakit denbora libre asko daukazuela, egin pilates, Deitu aitona monei abertzelan dauden gurutze gorriko voluntarioa egin nik zer dakit, baina utzi gainerako hoi tranquil bizitzen. Benetan, hainbeste denbora libre eta hainbeste kalte egin behar izetea bebai, aspertuta baldin bazauzi maskarillak jose, txika, zesangotzut. Beste mila mailitu dala, eutxi gogor mekauen la, urrengor arte, animo eta lagundu, lagundu, ez aborrez iru.